Tutorial honetan Scratch programazio lenguaia erabiliko dugu. Scratch bloke bidezko programazio lenguaia bada. Oso egokia da programazioen oinarriak irakasteko. Erabiltzen erraza eta oso bisuala delako eta ezer instalatu gabe nabigatzailean bertan erabil daitekelako. Erabiltzen hasteko nahikoa da nabigatzaile batean scratch.meet.edu webgunera joatea. Proiektu berri bat hasteko sortu botoia sakatuko dugu. Scratchen interfazearen goiko aldean hainbat funtzionalitate dituen barra bada dago. Bertatik hizkuntza aldatu daiteke, sortutako programa gorde, kargatu, partekatu. Scratch euskaraz hartzeko bolaren irudia duen botoian klik egingo dugu. Bertan agertzen den hizkuntza zerrendan euskara aukeratu eta egin klik. Gainerako interfazea bostatal atal nagusitan banatzen da. Lehenengoan, pantailaren eskerraldean programetan erabiliko ditugun osagai daude, kode blokeak, tankerak eta soinuak. Blokeak programak osatzeko oinarrezko aginduak dira. Kategorietan banatuta daude: mugimendua, itxura, soinua, gertaerak, kontrola, sentsoreak, eragileak, aldagaiak eta nire blokeak. Blokeak gehigarriak ere gehitu daitezke. Adibidez, meiki-meikia edo bestelako gailuekin aritzeko blokeak. Irudiez gain soinuak ere erabilditzakegu gure programetan. Ezkerraldeko soinuak fitxan, behean dagoen plus botoian klik eginez, eskratxe eta kartzanetatik geitu edo berriak grabatu edo kargatu ditzakegu. Editorea erabiliz soinuak aldatu ditzakegu. Pantailaren erdigunea programak osatzeko editorea da. Bertara blokeak arrastatu eta jaregin ditzakegu, eta elkarren artean kombinatu. Pantaiaren eskuinaldean goian gure programaren emaitza erakutsiko digun estenatokia dago. Emaitza pantaila osoan ikusteko botoia ere badago. Adibidez, prestatugun programa txikian klik egiten badugu, emaitza bertan ikusiko dugu lehenengo amar pausu mugitu da eta ondoren amaos gradu biratu. Pantailaren eskuinaldean bean, programan erabiliko ditugun pertsonaiak eta atzeko jala kudeatzeko atala dago. Pertsonaiak programan erabiliko ditugun protagonista dira. Adibidez, goian eskuinean agertzen den katua. Plus botoian klik eginez, eskratxek dakartzenetatik gehitu ditzakegu edo berriak sortu. Pertsonaiek hainbat tankera eduki ditzakete. Eskerraldeko tankerak fitxan begiratzen badugu, katuak bi tankera dituela ikusiko dugu. Katu bera da, baina postura desberdinetan. Tankerak fitxan behean dagoen plus botoian klik eginez, eskratxek dakartzenetatik geitu edo berria sortu edo kargatu ditzakegu. Editorea erabiliz tankerak aldatu ditzakegu. Interfazeari egiten ari garen errepasoarekin amaitzeko, atzeko oialen atala ikusiko dugu. Estenatokiaren atzeko planoan jartzen dira. Kasu horrentar ere, plus botoia erabiliz eskratxe eta kartzanetatik geitu edo berriak sortu ditzakegu. Atzeko oialak fitxan, nahi dugun atzeko oiala aukeratu dezakegu, edo editorea erabiliz atzeko oialak editatu. Programazioaren eta eskratzen oinarrizko kontzeptu batzuk ikasten hasiko gara pausoz pausoko adibide batekin. Petalo soil batetik abiatuta, programazio erabiliz, kolore eta kolorea nola marrastu ikasiko dugu, eta azkenik lorategi osoa lortuko dugu. Programazioaren ahalmena ikusi eta ikasteko adibide polita da. Lorearen petaloa marrastu hasiko gara. Horretarako, katuaren pertsonaia kenduko dugu, ez baitugu behar, baina lasai, ez da galduko eta. Ondoren, xagua pertsonaia ataleko plus botoiaren gainean jarriko dugu eta pintzela sakatuko dugu. Pertsonaia berriari nahi dugun izena jarriko dugu, adibidez petaloa. Tankerak fitxan, tankera baten ordez nahi dugun izena jarriko dugu, adibidez lehena. Pintzelaren kolorea eta lodira hautatu eta petalo bat margotuko dugu. Garrantzitsua da petaloaren hasiera eta bukaera erdian kokatuta egotea puntu horren inguruan biratuko aitute petaloek. Bete tresna erabiliz nahi dugun kolorearekin beteko dugu. Tamaina egokitzeko, pertsonaia ataleko tamaina eremua erabil dezakegu. Edo bestela, itxura kategoriako aldatu tamaina amar unitate blokea ere bai. Petaloa txikiagia baldin bada, erabili zenbaki positiboak aldatu tamaina blokean handitzeko handiegia bada berriz erabili zenbaki negatiboa txikitzeko. Petaloaren norabidea pertsonaia ataleko norabidea eremua erabiliz aldatu dezakegu. Lorea marrasteko lehen alegina egingo dugu jarraian. Arkatza kategoriako blokea behar ditugu horretarako erabilial izateko gehigarri bat instalatu behar da. Behean ezkerrean dagoen gehitu gehigarri bat botoia sakatuko dugu. Eta arkatza aukeratu. Bloke berri batzuk agertuko zaizkigu. Zigilatu eta biratu amaboz blokeak erabiliz programatxo bat sortuko dugu. Mugimendua kategoriako biratu amaboz blokeak gure petaloa biratzen du. Arkatza kategoriako zigilatu blokeak gure petaloa dagoen lekuan kopiatuko du, zigilu bat balitz bezala. Programatxo horretako lehen blokean behin eta berriz klik egiten badugu, petaloek lore bat osatzen dutela ikusiko dugu. Baina hori, ez da oso erosoa ez da. Egon behar du modu hobe bat, Urrengo pausoan, lorea eskuz margotu beharrean begizta bat erabeliko dugu. Begizta blokeek barruan dauzkaten aginduak hainbat aldiz errepikatzeko balio dute. Kontrola kategoriako errepikatu amar aldiz blokea erabeliko dugu. Programa abierazteko gertaera kategoriako bandera klik egitean bloke erabiliko dugu. Hau gertaera bloke bada. Gertara bat ematen denean, kasu honetan banderan klik egitea, gertaera blokearekin lotutako blokeak esekutatzen dira. Banderan klik egitean, guztia ezabatuko dugu, eta ondoren X0 eta I0 kokapenera joango gara. Ondoren, errepikatu begistaren barruan, biratu eta zigilatu blokeak sartuko ditugu. Nahi dugun petaluko purua N bada, hori jarri behar dugu errepikatu blokean, eta irureon da irurogei zati N balioa, jarri behar dugu biratu gradu blokean. Eragilea kategoriako zatik eta blokea ere erabiliko dugu. Adibidez, amar petaloko lorean nahi badugu, amar aldiz errepikatu behar dugu, eta irureun da irurogei amar, gradu biratu aldiko. Hau da, hogeita masei. Zaiatu petaloko puru desberdinetako loreak sortzen. Urrengo ariketan, koloretako petaloak dituen lore bat marrastuko dugu. Horretarako, itxura kategoriako aldatu kolore efektua goita bostu nitate blokea erabiliko dugu. Bloke hori begiztan sartzen badugu, koloretako petaloa dituen lore bat lortuko dugu. Begiztako bolta bakoitzean kolore aldatzen baitu. hainbat lore marrazteko beste begizta bat erabiliko dugu. Barruko begiztak hamar petaloko lore bat marraztuko du, orain arte bezala. Baina kanpoko begiztak hamar aldiz errepikatuko du prozesu hori. Hamar lore lortuz, baina modu honetan hamar loreak elkarren gainean daude. Lore bakoitza marraztu ondoren mugitu egin behar dugu. Horretarako hainbat bloke erabilditzakegu. Proba dezagun mugimendua kategoriako mugitu hamar pauso blokea. mugitu kategoriako mugitu amar pauso blokeren ordez. Joan ausazko kokapenera bloke erabiliz, lore bakoitza, pantailako kokapen desberdin batean jarri dezakegu. Lorategia derbat osatuz. Pantaila lorez bete nahi badugu, pertsonaia ataleko tamaina ere mua erabili dezakegu loren tamaina txikiagotzeko. Eta errepikapenak handitu. Petaloa pertsonaiari bi tankera berri sortuko dizkiogu. Lorategiaren anistasuna handitzeko. Tankerak fitxera joan, behean ezkerrean dagoen plus botoiaren gainean xagua jarri eta pintzela aukeratuko dugu. Ondoren, beste petalo eredu bat marrastuko dugu. Ez daukazue, ni marrasten dudan petalo berdina marrastu beharrik. Erabil irudimena. Amaitzean, sortu beste irugarren tankera bat ere nahi duzuen eredu eta koloreekin. Aurreko programa berriz esekutatzen badugu, lore desberdinak agertuko zaizkigu. itxura kategoriako aldatu tankera bloke erabiliz, petalo eredua aukeratu dezakegu. Itxura kategoriako urrengo tankera bloke erabiliz loren itxurak txandakatu ditzakegu. Petalo eredu desberdina dituzten tankera gehiago sortzen baditugu, lorategian itz bat sortu dezakegu. Koloreak petaloka aldatu ordez lore bakoitza kolore batekoa izatea nahiko bagenu, nahikoa da aldatu kolore efektua goita bostu nitate blokea kokapenez aldatzea. Barruko begiztatik kanpokora. Ariketa honetan aldagaiak eta baldintzak erabiltzen ikasiko dugu. Aldagaiak balio bat, zenbaki bat, testukate bat, gordetzen duten bloke berezia dira. Balio bat gordetzen duten kaxa modukoak dira. Programa batean nahi adina aldagai erabil ditzakegu. Eskratzen bi motatako aldagaia daude. Pertsona guztientzat direnak eta pertsonai jakin batentzat direnak. Lorearen zenbagarren petaloa marrasten ari garen jakiteko aldagai bat erabiliko dugu petalo bakoitia baldin bada handiago marrastuko dugu. Bikoitia baldin bada txikiagoa. Hasteko aldagaia kategoriako sortu aldagai bat botoia sakatuko dugu. Ondoren aldagaiari zenba jarriko dugu, adibidez zenbagarrena. Aldagaien izenek gordetzen dutenarekin erlazioa izatea komeni da. Kasu honetan pertsonaia bakarra dugunez ez du garrantziarik. Baina zenbagarren petaloa den pertsonaia honen balio propioa denez pertsonaia honentza bakarrik aukera hautatuko dugu. Sortu aldagai bat botoiaren azpian, aldagaiari eman diogon izena duen bloke berri bat agertuko zaigu. Ezten aldagaiaren uneko balioa erakusten duen markagailu bat agertuko zaigu baita ere. Begiztaren aurretik aldagaiari hasierako balio bat emango diogu. Lehen petalotik hasiko arenez, petaloa marrasten dituen begiztaren aurretik bat balioa emango diogu aldagaia kategoriako ezarri aldagaia blokea erabiliz blokea bere kokapenean jarri ondoren, zeroren ordez bat jarriko dugu. Loren petaloak marrasten dituen begiztatik kanpo dagoenez, lore bakoitza marrastu aurretik bat balio hartuko du berriz ere. Petaloak zigilatu aurretik, tamaina onditu behar diegu bakoitia badira. Horretarako, petalo bakoiti eta bikoitiak bereizteko modua aurkitu behar dugu. Kontrola kategoriako baldin bestela bloke bat erabiliko dugu. Bere esagono itxurako zuluan nahi dugun baldintza txertatu dezakegu. Baldintza hori betetzen bada, bere barneko blokeak esekutatuko ditu. Betetzen ez bada, bestela atalaren barnean daudenak. Petaloa parea den ez jakiteko, eragilea kategoriako berdin eta modulu blokeak erabiliko ditugu. Modulu blokeak bi utxune ditu. Lehenengoan jarritako zenbakia, bigarrenean jarritakoarekin zatitzen den ondarra itzultzen du. Adibide bezala, utxunetan zenbaki batzu jarriko ditugu proba egiteko blokean klik egitean lehena modulo bigarrena eragiketaren emaitza itzuliko du, eta bombulio batean agertuko zaigu. Zenbaki bakoiti bat, bat, iru, bost, birekin zatitzean ondarra bat da. Zenbaki bikoitiak, bi, lau, sei, birekin zatitzean aldiz ondarra zero da. Horixe da zenbaki bikoitiak eta bakoitiak bereizteko erabiliko dugun baldintza. Berdin blokeak ere bi utxune ditu. Biek balio bera badute, egia balioa itzultzen du, bestela gezurra. Modulu blokea berdin blokearen ezkerreko utxunean jarriko dugu, eta eskuinekoan bat balioa. Modulu blokeak itzultzen duena bat bada, berdin blokearen baldintza beteko da, eta egia itzuliko du, bestela gezurra. Modu honetan zenbaki bikoiteak eta bakoitiak identifikatu ditzakegu. Pi bloke hauek kombinatuz gure baldintza eraiki dezakegu modulu blokearen eskerreko utxunean zenbagarren aldagaia jartzea besterik etzeigo falta gure baldintza preste edukitzeko. Horretarako aldagaia kategoriatik arrastatu eta jaregingo dugu. Lore bakoitien petaloak handiagotzeko, itxura kategoriako aldatu tamaina hogei unitate erabiliko dugu. Petalo bikoitietan aldatu tamaina minus hogei unitate erabiliko dugu jatorrezko tamainera itzultzeko. Zigilatu ondoren, zenbagarrena aldagaiaren balioari bat gehitu behar diogu. Horretarako, aldagaia kategoriako aldatu zenbagarrena bat unitate blokea erabiliko dugu. Bandera sakatzean, petalo txiki eta hondiak txandakatuta dituzten loreak agertuko zaizkigu.